eta Eibarrera goaz zuzenean, hotelez hitz egitetik urrun, benetan oso ikastaro berezia jarri dutelako martxan, Eibarrera eta zuzenean Armeria eskolara goaz. Saiatu naiz buruz ikaste, baina ez zait geratzen. Damaskinatze ikastarora goaz, behar bezala ikasi duenak, eta aurretiaz permititu diot, zine egin diote Iñaki Galdosei asko gustatuko zitzaiola, eta buruarekin baietz esan duenez lasaiago ere geratu naiz, baina benetan gaian profesional hutsa bilakatu dena. Itxaso, Muñoz, Itxaso, hasi altzarazuk, egin alduzu saiakera. Bueno, profesional izatea asko esatea da, Odei, niri ere kostatu zaite, hitza ikastea, ez pentsa, damaskinatzea. Armeria eskolan gaude, Eibarren, baina Armeria eskolan baino nik uste arte eskola batean nagoela. Gorka Garatekin gaude, bueno, berez, traktore mekanikoa da, izatez, ofizioz, baina damaskinatzaiea ere bai. Egunon, Gorka? Egunon, denoi. Zer da damaskinatzea? Garai baten, Eibarren armei eta batez beharmei ematen zitzaien ornamentazio moduko bat. Silarra eta urrea metalaren gainean sartzea. Horretarako, guk erabiltzen dugun teknika da pikatzea edo estriak egitea. Damaskinatzaileak, bueno, orain apenas daude, baina hemen Eibarren oso ofizio ezaguna zen, ez da? Bai, Eibarren izan da, garai baten izan zen, gehien bat herria mugitzen zuen ofizioetako bat, armekin batera, bizikletak eta, bai, damaskinauka zeukan garrantzi oso handia. Garai baten hasieran armekin izan zen, eta gero moldatzen jun zen, eta erlojuak, pitillerak, edozein objektu metaleskuak damaskinatzen hasi ziren. Zeinen lana zen hau? Zeinen ofizio? Benetiko moduan eta askotan gertatzen den moduan, hemen etxietan egiten zen gauza bat zen, emakumeek egindako gauza bat zen, eta gero bukaera edo esaten zitzaion la parte lucida edo gehien ikusten zen zatisa, gizonak egiten zeban tailerrian eta gero jartzen zen, urtetzen zen tailerran izenan. Ikasten ari zara oraindik ere, eta oso irakasle ona, ez? Oberena esan dezagun daukazula. Bai, nire irakaslea Mariasun Nogez da, eta gaur egun gelditzen diran gutxienetarikoa da, bere etxeko ateak zabaldu dizkit, baina, klaro, bera da pertsona adindu bat, eta berak badaka bere eskubidea lasaitasuna eta eukitzeko. Bera berez hemen eman zituen oindala 80 garren hamarkadan eman zituen klasiak damaskinauanak. Eta oin gaude guk bide hori jarraitzen edo berriz hartzen. Berreskuratu nahia, ez? Hori da, ofizioa bereskuratzea esan dezagun izango litzeke ikastaronen helburua. Orain zuri tokatzen zaizu irakasle izatea, irakastea. Gaur hasi da ikastaroa martxan. Zenbat ikasle eta ze perfiletako ikasleak dauzkazu? 20 ikasle ditu momentuan, baina hasiera baten 34-35 ginen, baina azkenengo bi egunetan beste 4-5 pertsona deitu didate. Perfila denetik dakagu, alde batetik dauzkagu jende gaztia, hori damaskinagoa mundua ez zuen hainbeste ezautzen, eta armen munduak inguruan nahi da bena, hori, laboralki irten bide bat ateratzea, gero dago jende asko etxean ezaututako gauza bat izan duena, eta hori, beti eukidu horratzean ikasteko nahi hori, eta orain aukera eman zaiona eukidu. Eta gero daukagu beste 3. Perfil bat izango litzateke, beraiek eskulan edo eskulanen inguruan daukaten enpresa batzuk, eta lan honen bitartez bere produktuari balio bat eman nahi diotenak. Gorka, iruditzen mani zaizu elkarrezketarekin jada bukatzeko, erakutsi zer nola damaskinatzen den, eta orain ulertuko duzu zergatik esaten dudan Armeria eskola baino arte eskola batean nagoela, ikusi. Berez, hau guk ikasteko zilarrarekin egiten dugu lan, berez urrea baino asko emerkeagoa delako,
eta ez duzute ikusiko, baina eskuan zilarrezko ari bat daukat. Zilarra hau hemen ikusten duzuen moduan, lehen eta behin marrazki bat egiten da, eta marrazki hori jarraituz, guzartzen dugu ari hau. Kasu hontan, niretzat, nik eskuz egiten dugu, prozeso egin leike eskuz edo maiukaz. Nik itzen dugu lehenengo partia eskuz eta bigarren maiukaz. Lehenengo jarriko gendu narixa, bere lekuan, sakatuz, honek oratu itzen dau, zergaitik oratzen dau, hau da burnia, baina burni biguna. Eta lehenik eta behin, kutxilla mota honekin, egin duguna da gainaldea prestatu. Egiten ditugu marra batzuk, eta gero punzoiakin, marra horrek eta zilarrakin, itxiten dira eta harrapa hoitzen dau. Lehenengo pausua izango litzateke urrea jarri, eta behin marrazkia daukagunean gune dugu moduan, orduan ja hartzen dugu maiukia, eta lehengo zilarra jarraituz, fija hoitzen dugu. Eta zarata hori da, Eibarren urtetan entzuten zena kalean. Bai, zarata hau, oindala 30-40 urte, normala zen, etxietan, lehenengo pisuetan eta entzutia honako zarata hau. Eskerrik asko, Gorka. Bale, zuei. Eta ni hemen gelituko naiz berarekin pixka bat ikasten, iruditzen baldin bazaizue. Bai, eta itxaso, okurritzen baldin bazaizu, zuke eskopetaren bat edo izango bazen oia zen marrazki egingo zenioken, ondoren bidali WhatsAppez, kuriosia pizuit hor ikusi dugu ez, Amasako edo Ordiziako aritza izan zitekena ari zela pixkanaka egiten, gero idatzi, goizek 10:43, justu, amaitzen goazelako programa. Eskerrik asko! Gero arte. Eskerrik asko, Gorka.